Pirineoetako burdinaren ibilbidea erakusketa ibiltaria inauguratu zuten asteazkenean Armagintzaren museoan. Pirineotako burdinaren ibilbidearen elkartea osatzen duten herrien baliabide turistikoak ezagutu daitezke erakusketaren 14 taulen bidez. Eibarko Udala elkartearen kide sortzailea da. Eibar da puntu egokia horretarako, zeren beti izan da burdinaren transformazioa zer ikusirik daukan herri handia. Horregaitik gara herri armeroa. Eta bueno, Euskal Herrian ikusita jartzen du bai nola da fraguak, bai mineria, bai transformazioa, bai ibilbideak ere bai, eta oso polita da. Merezi da ben erakusketa berezia. Erakusketaren helburua burdinak Pirineoetan izan duen garrantzia azaltzea da, meatoki ez gain mendeetan zehar bertako herriak aberastu zituen kultura siderurgikoa ere garrantzitsua izan baitzen. Mehatzaritzak, transformazio industriak, tresna desberdinen fabrikazioak besteak beste, Pirineoetako eskualdeen garapen industrialean eta kulturalean eragin nabarmena izan dute. Taulen argibide testuak 4 hizkuntzatan daude, euskara, gaztelania, frantsesa eta katalana, eta informazio horriak ingelesean ere badaude. Erakusketak Andorran hasi zuen bere ibilbidea, Katalunia eta Akitaniatik jarraitu, eta orain Gipuzkoara heldu da Eibartik hasiz. Ondoren, Elgoibarren edota Legazpin ikusi ahal izango da besteak beste. Armagintza museoaren atondoak hartuko du erakusketa urtarrilaren 27 arte.